Bost. Sei jaso aldi. Oideketa. Zazpi. Zortzi minutua. Txanda kolomantzeko. Launak aidia. Eta zortzi jasota. Behatzi. Hamar. Hamaika jaso aldi eta beste batekin erdilanak egin da. Hortxe hamabi garrera. Hamabi. Mairu. Malau. Amabos. 2 minutu ontxe. Oideketa. Amasei. Azken zailua kolomantzeko. Amazazpi. Hemezortzi. Meretzi. Oideketa. Azken aberetzeko. Hogei. Da bukaera, Jesus Marik, beste lau. Hoita bat. Ota bi, beste biari. Hoita iru. Eta hogeita lau. Oso lan politi indue,